Andrakitxoan bi, beste baten kontuztien nebarra badi, egon zela ardi itxagoten zupelegor ondoan. Eta zubea agertu egire. Da orduen, zubeari segitan mutile, sartu zen kobazuloan, da barruan tupula gentil bet, iketze gosten. Eta ikeratu izala eta esan hotzela, eza ikeratu. Ireiteke gosten joko langu iketzik, da, etxakeapa, bi hartu ikia, da hartzean da biketza, badoa atakara, da, urregorrie. Da, arrabe, esan zuen, ikusten duen hau, da, zer dopa, iketza dalakotan da urregorrie, da, eskatu ioke hau, aberatzak izango gozaketa, da, atzera doa barrure. Eta esaten dutzo, emon kostekeo, da, ikusi, hartu guruan beste, zenbe gure eta zen beste. Da, kontu ze, bastarrean ja gure nagusielo, ditxartuten badok, zarata egin de, ireekin jok, hau jakin gozain. Da, klar, azten da, paparrata kolkoa eta sakutu eta betetan, da, zarata egiten dau, ditxartuten da, bauruen kefea, da, abrue. Eta orduan, andoaz, hain karran, pastoria aurretik, da, atzetik de abrue. Eta, ja, iei harrapatzekotan dekola, Olortiko Elizako kanpaiotza. Eta de abrue, ja, podere badikatu zen, eta ezin pasa aurrerago. Baina, maldezinua bototzen. Iretzean ez du falteko ez beharrik. Darantxik pasau zen, berak kabatan dau. Esan zen, zer pasau zen, Simon? 3 anaje hil zirean, bata bestean atzean, gazterik.